Nik uste dut hor bi maila bereiztu behar direla, alde batetik badago langilego bat edo langile talde bat, ez da, langileak ez dira aldatzen. Aldatzen direnak dira jerarkiak edo kuadroak eta zuzendaritzak, ez da. Hori aldatzen denean gauzak aldatu daitezke. Baina nik ikusi duena da, 30 urte hauetan PNVek agindu izan duenean oso lerrotuta egon dala telebista, batzoki telebista aitatzen zenidan, ez? Bai, lerro horrekin ez da, eta orain beste batzuk agindu izan dutenean, ba, beste lerro bat hartu duela, ez da? Ez dut ikusi enpresak, EITB-ek berak, enpresa moduan, bidea eman dionik langileei, bueno, ba, oso askatasun handiarekin funtzionatzeko, ez da? Eta orduan, ez izateko hain, nola esango nuke ez, agintzen duenaren menpeko beti. Ez du aukera hori egin orain arte, ez da? Hemendik aurrera egingo ote den, bueno, erraminta batzu jarri dira martxan, ez da? Erredakzio estatutua martxan jarri da, horrek agian lagundu dezake saiesten menpekotasun hori, ez da? Hombre, ideala izango litzateke mitikoa dan BBC-ren funtzionamentua errekuperatzea, eta berdin da nok agintzen duen, ez da? Toriak agintzen duten edo laboristak agintzen duten, BBC-ek ez du asko aldatzen bere, eta gainera ez du kalitatea galtzen, eta bueno, bere presentzia du, eta bueno, hori izango litzateke mitoa da, ez da? Eta hori errekuperatzea, edo ideia hori, edo pizka bat hori gure ganatzea ondo legoke, bueno, hau ez da Britania handia, eta EITB ez da BBC, ez? Baina badaukagu zer ikasia hortik, ez da? Bai langileak eta baita jerarkiak edo jefaturak, ez da? Eta baita ere hori kontrolatu behar duen legebiltzarrak. Nik uste dut askeago izan behar dugula denok. Bai lanean daudenak, bai agintzen daudenak, eta bai legea egiten ari direnak, ez da? Konfiantza handiagoko giro bat sortu behar da denon artean, eta utzi lanean, ez da? Utzi lanean dakienari.